Egunon, legebiltzarrean gaude gaur oso bilera garrantzitsua dago eta Euskal Eskolaren egoera aztertzeko las tres fuerzas vivas bildu dira. Eliza, enpresa mundua eta gure lehendakaria Inigo Urkullu jauna. Baina ontxe bertan hemen kalean kontzentrazio bat daukagu eskola publikoaren alde. Kaixo, egunon. Kaixo, Bai. Zertan ari zarete? Etorri gana ona salatzeko beste ikasturte bat galdu dugula segregazioaren aurkako borrokan. Izan ere, sare publikoaren eta kontzertatoren aldeko aldea, gero eta nabarmenagoa da, eta umeak eskola desberdinetan salkatzen jarraitzen ditugu segun eta familien maila sozioekonomikoa, edo erlijioa, edo jatorria zein den. Gasteizen, esate baterako. Jatorri atzerritarreko umeen ehuneko 85 ikastetxe publikoetan daude, edo hainbat ikastetxe publikoetan daude. Eta, igual larriena da hori gertatzen ari den bitartean, eta eta legeak dion oinarrizko hezkuntza beharrezkoa eta doainik izan behar dela, eskola kontzertatuek hilabeteko kuotak kobratzen jarraitzen dutela, naiz eta finantziazio publikoa 100% jaso. Ateratzen dira gure protagonistak. Lehendakari jauna, ze ondorio ateratzen duzue bilera honetatik? Gure hezkuntza sistemaren osasuna inoiz baino hobea da. Baina, hor daukagu Euskal Eskola Publikoaren aldeko plataforma segregazioa salatzen, eta zu irakaslea izanik, sensibilizatuta egongo zara horrekin. Los vascos y las vascas estamos muy orgullosos de nuestro sistema educativo. Eta Elizak ze iritzi du? Gu pozik gabiltza, itunpeko eskola gehiena kontrolatzen ditugulako. Evangelizazioa aurrera doa, eta gainera diru publikoarekin. Enpresa munduaren balorazio bat, mesedez? Gu ere pozik, erkidego honetan 150 eskola kontzertatua da. Hau da, gure subkontrata. Arro gaude, eskola publikoaren 100 Europako bajuena delako. Hezkuntza negozio bihurtzen ari gara. Eskerrik asko Eliza, eskerrik asko itunpeko eskolak, eskerrik asko PNV. Con esta unión no nos para ni Dios.